leku hau antzinakoa bezain misteriotsua da. Ikusmiran, han eta hemen. Okzitaniako udalerri bat da, administratiboki Frantziako Dordoina departamenduan dago. Itsaslabar baten azpian dagoen herrixka hau gizakiek historiaurretik okupatu izan dute. Oraindik, 9. mende inguruan, herriko biztanleek Dordoinan nabigatzen zuten bikingoengandik babesteko eraikitako antzinako gotorlekuak. Ikusi daitezke itsaslabarrean zulatuta. Mila 1957an, 5.000 metro kubikoko arroka bloke bat banandu eta berrira erori zen. 10 bat etxe suntsitu zituen. 3 pertsona hil eta hainbat urtez errepidea moztuta egon zen. Herria itxura berri batekin berreraiki behar izan zuten, baina bere berezitasunei uko egin gabe. Horri esker, Frantziako herririk politenak titulua eskuratu zuen duela urte batzuk. 3. postua lortu zuen, Mont Saint Michelek eta Rokamadurrek bakarrik gaindituta.